kostau jate, bilatzia begira da, nun ipini atentzioa, eta baita tentazio asko, porque, ez dakit, espioitzako sekuentziak, garra, umeen ikuspuntuak jakinda ere, ezagutzen ditugula familiako hiek, nik lehenengo hau zein ebana liburu irakurri eta erabakina benean pelikula ingo nabala semea alabak ezagutzea izan zen, ez? Eta elkarrizketatu ditun, eta karo, horrek ere badak bere ikuspuntua, nola bizi izan zaben Ikerne, por ejemplo, ama Madridetik bueltan, jakindaia hilda zegoela txomin, eta zela erreakzionatu zaben, ez, momentu hortara, eta, bueno, badare horre ikuspunto pilo bat, baina, bueno, zinea egitea erabakiak hartzea da, eta, bueno, bideak erakusteizu, zer nahi duzun kontau, eta nik hori ipininoan, gai bezala, eta, bueno, azkenian dago nire ikuspunta, reflexioa hor dago, ez.